Bueno, hemen ditugu hiru botila. Hiruretan sartu dugu sodio hidroxidoa eta glukosa. Eta gero gehitu egin diogu metil urdina, kolore urdin bat emateko. Gero baita ere gehitu dugu fenoftaleina eta penitrogenola. Horrela hemen ematen dio kolore more bat, izan ere penitrogenola ematen dio kolore la rosa, eta urdinarekin nahaztean sortzen da morea. Eta hemen izango du kolore berdea, penitrogenola ematen diolako kolore horia. Eta orduan sortzen da berdea, urdina eta horia nahaztean. Orduan zer egin dugu, nahazteak egin eta gero, utzi dugu dena bakarrik, orduan metil urdina erreduzitu egin da, eta beraz eukan oksigenoa galdu egin du. Beraz bere kolore urdina galdu egiten du baita ere. Horren ondorioz, disoluzio hau geratzen zaigu gardena, beste hau horia, eta azken hau larrosa. Baina orain, mesedez, aztintzen badituzue, aztindu gogor, aztindu. Bai, eta aztindu. Gogor. Berain koloreak aldatu egiten dira. Orduan, gardena zena, bihurtuko zaigu urdina. Horia zena berdea, eta urdina zegoena ba more moduko bat. Ze gertatu da orain, metil urdina berriro oksidatu egin da botian zegoen oksigenoarekin. Orduan bere kolorea berreskuratu egiten du. Eta horregatik gertatzen dira kolore aldaketa hauek. Eta hoben eta berriro gertatzen da, uzten badugu egun bat eta gero jarraituko da gertatzen.